herri honetan gatazka politiko bat dagola, eta azken hamarkadan gatazka honetan alde guztiak parte hartu dute forma batean edo bestean. Horren froga garbiena torturaena. Herri honetan estatuak erabili du tortura esparru independentistaren kontra borrokatzeko gerla tresna gisa. Esan behar dugula, giza eskubideen urraketa honen aurrean, ezker abertzalea eta sortuk jarri nahi dugun martxean prozedura bat. Prozedura horretan landu nahi dugun 3 esparru. Aitortzea, erreparazioak eta bermeak berriro horrelakori gerta ez dadin. Aitortzaren esparruan esango genuke bi atal jorratu behar dugu, atenzion eman behar diogu. Arlo politiko eta instituzionalean tortura existitu dela adieraztez aitortza formal bat egitea. Erreparazioen aldetik, alde batetik tresna egokia sortzea torturatuak izan direnak laguntza psikologikoa, politikoa eta humanoa jasotzeko. Bestetik, eta erreparazioan arloan ere, sententziak errebisatzea. Torturaren pean ateratako konfesioak, gero sententziak elikatzeko eta presoak eta izalea zigortzeko erabili baitira. Eta berriro ez errepikatzeko bermeak landu behar dugula eta sortu behar ditugu. Nagusiki, atxiloketan bat ere inkomunikazioik ez egotea. Horretarako, abogatuak galdeketa guztietan presente egon behar dela. Eta aldi berean, interrogazio guztiak, galdeketa guztiak grabatuta izatea. Uste dugu hori, prozedura guzti hori martxan jartzen baldin badugu, lagungarria izango direla herri honetan bakea eta elkar bizitza lortzea. Ezker abertzalea, buru belarri, hariko da, esparru guzti honetan. Cese la tortura en el País Vasco. Lo hacemos por 2 razones. Una, porque la tortura es un delito contra la humanidad y la humanidad debe luchar contra la tortura. La tortura no tiene patria. Venimos a respaldar la lucha contra la tortura como parte de nuestra lucha por los derechos humanos y como parte de nuestra lucha por un mundo mejor, sin torturadores, sin asesinos y sin jueces que avalen todo eso.